Jon Rubén Arroi Arrotxapeako presoak bizi duen egoera salatzeko abian jarri dugun ekiminaren berri eman nahi dizuegu. Bizi osorako zigorrik ez ekimenaren bidez. 7/2014 legearekin aplikatzen zaion salbuespen araubidea salatzen dugu. Lege honen aplikazioak askatasunik gabeko pertsonen giza eskubideak urratzen dituela uste dugu. Jonek ia 16 urteko zigorra bete zuen Frantziako espetxeetan. Europar Batasunak arau bat eman zuen eta arau horren bidez lortu nahi zen Europako zigor arloko epai guztien eragina baliokidea izatea. Horrek esan nahi du Ebeko espetxeetan betetako zigorrak zenbatu egin behar direla. Jon Ruben Atxen eta beste 50 bat presoen kasuan hori ez da gertatu. Espainiako estatuak 7/2014 legea onartu zuen. Frantzian betetako 16 urteak Espainiako kondena betetzerakoan kontuan har zitezen. Hori gauzatzen bada, ez luke askatasuna lortuko 2048. Urtera arte. Espetxean 45 urte igaro ondoren. 45 urteko espetxealdi efektiboa estalitako biziarteko kondena baten baliokidea da. Hori ezin dugu onartu. Jonek espetxerako bidea egiteko duen eskubidearen urraketa salbuespenezko espetxe politika baten ondorioa da. Hau guztiagatik, gure ekimenarekin bat egiteko eta pirilaren batean, bizi osorako zigorrik ez, etxera leloarekin burutuko dugun manifestazioarekin bat egiteko gonbidapena luzatzen dizuegu.